Kaixo, munduko txoko ezberdinetako neska mutil talde bat gara. Gurekin etorri nahi duzu? Ezagutu nahi duzu nolakoa den gure eskolarako bidea? Haur gehienentzat eskolara joatea oso erraza da. Nahikoa da oinez ibilbide motz bat egitea edo eskolako autobusera igotzea. Ikasturte honetan ordea, COVID-19 birusa gure artera iritsi da eta elkarrengandik urrundu eta etxean gelditu behar izan dugu. Nafarroako ikastetxe guztiak itxi dituzte. Ikasturtea etxean bukatu behar izan dugu eta beti ez da erreza izan, ezta? 2012an Sipapreseko kazetari grafiko talde batek bidaia bat egin zuen munduan zehar. Haurrak eskolara nola joaten diren irudikatzeko. Argazki zirraragarriak egin zituzten. Beste herrialde askoren artean honako hauek bisitatu zituzten. Alaska, Brasil, Burkina Faso, Estatu Batuak, Frantzia, Kenia, Libia, Nigeria eta Tailandia. Bideo honetan 10 historia kontatuko dizkizugu. Bertan, herrialde horietako haurrak eskolara nola joaten diren ikusi eta ezagutuko duzu. Gatazka armatutako lekuak, auzo oso arriskutsuak, mendiak, basamortuak edo ibaiak zeharkatzen dituzte. Baita ur izoztuak ere. Oso zaila izan behar du horrek. Ahalegin handia egin behar dute, baina hala ere egiten dute. Beraientzat oso garrantzitsua baita ikastea, bizitza hobe bat izateko. Eta orain proposamen bat egin nahi dizugu. 10 historiak ezagutu ondoren, zergatik ez diguzu zure historia kontatzen? Zu izan zaitezke 11. historiako protagonista. Nahi izan ez gero, eskolara joan ezin izan duzun eta etxean egon zaren hilabete hauek nola bizi izan dituzun konta diezagukezu. Bideo bat egin dezakezu edo testuak eta argazkiak bilduko dituen panel bat. Konta ezazu eskolara joatea nola bizi izan duzun. Ondo sentitu zaren, batzuetan triste sentitu ote zaren, lanak egiteko ze zailtasun izan dituzun, zer bota duzun faltan. Akaso orain, itxialdiaren ondoren, eskola beste modu batean jartzen duzu balioan, ezta? Zerbait gehiago ere konta dezakezu. Nola irudikatzen duzu itzulera? Uste duzu gauza asko aldatuko direla? Iraileko itzulera nolako izatea gustatuko litzaizuke? Anima zaitez eta konta iguzu zure historia, 11. historia, eta partekatu gainerako neska mutilekin. Zure proiektua bizikidetza abildua navarra.es helbidera bidal dezakezu. Kivalina herrixka Alaskako uharte batean dago. Berotze globalaren ondorioz, itsasmailaren igoeraren eta igaduraren mehatxupean dago. Gainera, negu artikoa oso hotza da. Hala ere, Inupiaten herri indigena Estatu Batuarreko haurrek ez diote eskolara joateari uzten. Gaua izaten da haurrak etxetik eskolara bidean ateratzen direnean, eta eskola amaitu orduko ia guztiz lunduta egoten da. Zero azpitik behera jaisten diren temperaturaren eta etengabeko haizearen eraginez, izozteko arriskua oso handia da. Berokilodiak badituzte eta eskolatik gertu bizi badira, oinez joan daitezke. Gertu biziarren arropa egokirik ez dutenak, berriz, korrika joaten dira. Beste batzuk, txikienak maiz, familiakoek eramaten dituzte lur orotako ibilgailuetan edo lur motoetan. Ez dago autobusik. Etxeetan ez dute ikasteko baldintza egokirik. Horregatik beharrezkoa duten zerbitzua eskaintzen die eskolak. Eskola da, gainera, txorretako ura duen eraikini bakarra. Brasilgo Seltau eskualdean haurrak zaldiz, astoz edo gurdiz joaten dira eskolara. Basamortu itxura du hango paisaiak eta oso inguru lehorra da. Oliveira familia 6 etxebizitzako nekazalgune txiki batean bizi da. Eskola egunetan Irene Oliveira laguntzen dio bere 6 urteko biloba Fabriziori astoak prestatzen. Asto horietan joaten dira Fabrizio eta haren lehengusuak. 7 kilometro egiten dituzte eta
75 minutu behar dituzte eskolara iristeko. Toki falta dela eta 5 eta 11 urte bitarteko 14 ikasleek ikasgela bakarra partekatzen dute. Irakasleak adinaren arabera azaldu behar dizkie edukiak ikaslei. Nafisa eta bere familia Mentauko iheslari esparruan bizi da, Malitik etorritako 6.000 errefuxiaturekin batera. Nafisa eta haren familiak kanpin denda baten lurrean egiten dute lo, eta ez dute txorrotako urik eta elektrizitaterik. Janaria eta ur edangarria lortzeko eraikunde humanitarioen mende daude. Nafisa medikuntza ikasketak egin nahi ditu, baina posible da nahi duen hori ez lortzea. 15 urte dituen arren, lehen hezkuntzako eskolara joaten da, eta ziurrenik ezingo du 10 kilometrora dagoen bigarren hezkuntzako ikastetxera joan. Bere familiak ez du garraioa ordaintzeko dirurik, eta bidea ez da batere segurua. Haur askok ezin dute eskolara joan, hezkuntza baino garrantzitsuagoa delako jatekoa eta ura lortzea. Lan horiek gainera nesken esku uzten dituzte gehienetan. Los Angeleseko auzo pobreenetako gazte gehienek autobusez joan behar dute eskolara. Eskolarako bideak zailak eta arriskutsuak dira. Miseria eta kaleindarkeria asko dago, bandek eragindakoa. Jaik auzo aberatsagoan dagoen eskolara emango duen autobusari itxoten dio. Neskatoak esaten du bere auzoa geto bat dela. Han, delinkuentzia eta banden jarduerak dira nagusi, bai kaleetan eta baita eskoletan ere. Lehen joaten zen eskolan, eskola jazarpena sufritu zuen eta beste eskola batera joan behar izan zuen. Eskola berrira iristeko 40 minutu egin behar ditu autobusez, eta gero kilometro bat oinez eginda. Lindak 76 urte ditu, eta 10 urte daramatza egunero 108 autobusa hartuz. Autobusean aurrekin hitz egiten du, eta ea eskolan gustora dabiltzan galdetzen die. Dirurik ez dutenean, autobuseko biletea erosten laguntzen die. Pascalinek 15 urte ditu, eta Frantziako hegoaldean bizi da. Hemiplegia oso bat izan eta gero, hitz egiteko gaitasunak berreskuratu du, eta mugitzekoa hobetu. Montpellierko eskola batean ikasten du. Bere behar bereziei erantzuteko ekipamenduak dituen ikastetxerik hurbilena da, baina 60 kilometrora dago. Pascalinek tokiko agintariek ordaindutako taxi bat erabiltzen du eskolarako joan etorriak egiteko. Eskolan Pascalinek behar bereziak dituzten beste aurrekin dago gelan, eta irakasle taldeak irakaskuntza pertsonalizatua ematen diete, beraien beharretara egokitutakoa. Fulaniak Nigeriako herri nomada bat dira, eta kide gehienak analfabetoak dira. Haurrak eskolara bidaltzea sakrifizio handia da gurasoentzat. Eskolara joaten badira ez baitute ikasiko behizain lanbidea. Eskolara joan ez gero, gainera, ezin dute janaria prestatu eta ura ekarri. Sadek 9 urte ditu, eta 5 kilometro egin behar ditu oinez eskolara iristeko, ordu bete inguru. Eskolak 8etan hasten direnez, goizeko 5etan jaiki behar du, etxeko lanak egin eta gero eskolara joateko. Haurrek ez dute urik eskola inguruan, eta nekeak eta deshidratazioak kontzentrazioari eragiten diote. Eskolek baliabide gutxi dituzte, gainera testu liburuak ingelesez daude, eta horrek ez die laguntzen ama hizkuntza fulfuldea eta jausa duten aurrei. Irakasle eta espazio faltagatik, haur guztiek gela bakarran jasotzen dituzte klaseak, maila guztiak nahastua. 6 hilabete irauten du urtebeteak, eta denbora tarte horretan eskola etxea egoten da. Haurrek ez dute eskola bide zail hori egiten,
Gero, lurrik eta teilaturik ez duen ikasgela batean esertzeko. Ikastetxeak eta haurrak dira beti gatazka armatuen ondorioak sufritzen dituzten lehenengoak. Eskolara bidean eztanda egin gabeko minak eta armak etengabeko mehatxua dira haurrentzat. Amalek 11 urte ditu eta borrokek gogor kolpatu duten ingurune baten zehar joaten da eskolara. Amal, Nahual eta Salem anai-arrebak bonbardatutako etxeen ondotik igarotzen dira eskolara bidean. Goiz batean, Salem pilota bat antzeko objektu borobil bat aurkitu zuen etxe baten ostean. Harekin jolasten hasi zen, eztanda egin zuen arte. Eztandaren ondorioz, haren lehengusu Ali eta Omasar arreba nagusia hil ziren. Metrailak Nahualen besoa zauritu zuen eta ebakuntza egin behar izan zioten. 6 hilabete beharko izan zituen berriro idazten hasi ahal izateko. Ijitoen herria Europako gutxiengo etniko handienetako bat da. Haur horien hezkuntza hobetzeko ahal egin handiak egin arren, Europan bizi diren erdiek ez dute lehen hezkuntza amaitzen. Renaldok 6 urte ditu eta Fernandok 8. Eta zorionekoak dira. Dagoeneko 3 urte daramatze eskolara joaten. Renaldok, Fernandok eta hien lehengusin Rebekak azken 7 urteetan batetik bestera ibili behar izan dute, baina 3 urtez eskolara joatea lortu dute. Unean, uneko bizitokiaren arabera, eskolara joateko ibilbidea aldatu behar izaten dute. Bi anaiek 4 hilabete daramatzate 8 metro karratuko txabola batean bizitzen, Pariseko eskualdeko herrixka batean. Ijito familiak egun batetik bestera kanporatzen dituzte, eta horrek zaildu egiten du haurrak eskolara joatea. Afrikako txabola esparruetan bigarren handiena da Kibera. Eskolara doazen haurrentzat ingurune bereziki gogorra da. Elizabetek 6 urte ditu, kale zulo batean dagoen logela bateko etxe batean bizi da. Oso goiz esnatzen da amari anai-arreba txikienak zaintzen laguntzeko. Ondoren, eskolara joateko bide zail eta arriskutsuari ekiten dio. Ordu bete egin behar du oinez eskolara iristeko. Elizabet, zaborrez eta gizagorotzez beteta dauden kale estuetatik joaten da eskolara. Kale horietako estolderia gaizki eraikita dago, eta hori egiten duen bakoitzean gainezka egiten du. Irakasleek diote eskolako neskatoen 20% gutxienez bortxatua izan dela noizbait. Horregatik neska gehienak taldeka joaten dira eskolara. Kiberako neskatoen 10% baino gutxigok du eskolara joateko aukera. Kibera eta antzeko tokietan neskato batek ikasketak izateak esan nahi du soldata handiagoa jasoko duela, HIV infekzioa izateko 3 aldiz aukera gutxiago izango duela, eta seme-alaba gutxiago osasuntsuagoak eta heldu izatera iristeko aukera gehiago dutenak izango dituela. Maesoterria Tailandian dago, eta Myanmarretik ihes egindako edo migratutako pertsona asko bizi dira han. 2008an, zikloia batek Guaigaitunen etxea zuntzitu zuen, eta Maesoteko txabola auzo batean bizi da ordutik, migratutako beste familia batzuekin batera. Neskatoak egunero 40 minutu egiten ditu oinez sonlotaren geltokira joateko. Sonlotak rickshaw motordunak dira, eta halakorik gabe ezingo litzateke eskolara iritsi. Guaigaitun zorionekoa da, sea anai arrebetan gazteena denez, amak ikas dezala nahi du. Amets bat mundu bat eskola 2008an jarri zen abian, familia askoren haurrak ez zirela eskolara joaten ohartu zirelako. Hauek kalean eskean aritzen ziren, edo birziklatzeko materialak jasotzen zituzten dirua lortzeko. Erlijioak ongi integratzen dira ikastetxean, eta elkarrekin ikasten dute kristauek, budistek eta musulmanek.
Orain zure txanda da. Zu zara 11. kontakizuneko protagonista. Bidali zure proiektua bizikidetza abildua navarra.es helbidera. Lan guztiak pazikonbibentzia.navarra.es web orrian argitaratuko ditugu. Anima zaitez!